Biharamuneko lagunak ongi etorri gure kanalera. Gaur tresna oso interesgarri bati buruz hitz egingo dugu. Ziur mugikorrean duzula. Eta hori Google Lens da. Google Lens Googleen aplikazio bat da. Gailuaren kamera eta adimen artifiziala konbinatzen dituena. Objektuak, testua eta lekuak ezagutzen laguntzeko eta unean bertan informazio erabilgarria emateko. Googleetik zuzenean sar gaitezke ikono honetan klik eginez, edo apa deskarga dezakegu. Android gailuetan Google Lens instalatuta dator, baina zure kasua ez bada Play Storetik deskarga dezakezu. iOS-erako ere eskuragarri dago eta App Storetik deskarga daiteke. Google Lensek oso funtzio baliagarriak ditu, horietako batzuk ikusiko ditugu. Atzerriko herrialde batean bazaude edo ulertzen ez duzun hizkuntza batean testu bat aurkitzen baduzu, itzulpena hautatu eta testuari argazki bat aterako digu. Besterik gabe, Google Lensek automatikoki itzuliko digu. Testuarekin jarraituz kopiatu eta itsatsi ere egin dezakegu. Google Lensek testua eskaneatzeko eta zuzenean mugikorrean kopiatzeko aukera ematen du. Hori oso egokia da, apunteak azkar hartzeko edo harremanetarako datuak idatzi beharrik ez izateko. Informazioa bilatzeko ere erabil dezakegu. Funtzio honekin landareak, animaliak, monumentuak identifika ditzakegu. Google Lensek bere datu basean bilatuko du eta objektuari buruzko informazioa erakutsiko digu. Produktuekin ere erabili dezakegu, hala nona arropa, liburuak aurkitzeko. Google Lens erabili dezakegu xehetasun gehiago izateko eta online erosial izateko. Funtzio honekin antzeko produktuak aurkituko ditugu edota prezioak, dendak. Beste funtzio praktiko bat da helbide bati argazkia ateratzea. Automatikoki Google Lensek helbide bat dela onartuko du eta kokapen hori non dagoen erakutsiko digu. Eta azkenik etxeko lanen aukera daukagu. Aukera honekin, Google Lensek problema matematikoa ebatziko digu. Eta ez digu emaitza bakarrik eskainiko, baizik eta azalpena urratsez urrats ikusi ahal izango dugu. Eta hau da guztia gaurkoz. Google Lens oso tresna erabilgarria da egunerokotasunerako. Bideo hau gustatu bazaizu, ez ahaztu gustoko dut ematea eta bideo tutorial gehiagorako harpidetzea. Hurrengora arte.